Askotan, azalpen edo jarraibide labur eta azkar bat eman behar izaten dugu, adibidez, webgune batean sartu ondoren zer egin behar duten adierazteko, edo gurekin dokumentu edo artxiboren bat nola partekatu azalduz. Kasu honetan ez du merezi bideo tutorial bat egitea. Nahikoa izango da pantaila irudi bat kopiatu eta bertan azalpen txiki bat ematearekin irudian ikusten duzuen bezala. Tutorial honetan ikasiko dugu hori modu oso arinean nola egin dezakegun. Hasteko, gehigarri bat instalatuko dugu gure nabigatzailean. Firefox nabigatzailean adibidez gehigarriak instalatzeko joango gara tresnetara, gehigarriak, eta bilatzailean ipiniko dugu screenshot. Adi, ze hemen egon gaitezke edo nire gehigarrietan edo eskura dauden gehigarriak ziurtatu hemen gaudela. Ikusten duzuen bezala, screenshot jarrita bilatzailean aukera ezberdinak ematen zaizkigu. Guk hauxe hautatuko dugu, awesome screenshot, eta instalatu egingo dugu. Behin instalatuta, ikusten dugu berriz ere kendu nahiko bagenu, ona bueltatu beharko ginatekela, edo desgaitzeko ere hemendik egingo dugu. Kasu honetan, niri ez dit eskatu nabigatzailea berrabiaraztea, baina eskatzen badigu, esango diogu baietz. Ikusten dugun bezala, hementxe instalatu zaigu gehigarria, aukera ezberdinak ematen dizkigu. Ikusten ari garen, bistaratzen ari garen webgunea edo orria, bakarrik bistaratzen ari garen zatia egiteko kopiatzeko, edo kapturatzeko orri osoa. Baita beste aukera batzuk ditugu, nahi badugu gorde emaitza PNG bezala edo JPG bezala. Demagun ikaslei adierazi nahi diegula nola iritsi korreotik Google Drive-era. Ipiniko genuke zabalik hau eta honen irudia kopiatuko genuke. Kasu honetan, kapturatuko dut ikusten dena pantailan. Behin kaptura eginda dagoenean ikusiko dugu menu bat zabaltzen zaigula. Eta modu errezean oharrak ipiniko ditugu. Adibidez, kasu honetan, nahi diet esan lehenengo ona jun behar dutela, gezia ere ipiniko diet. Eta gero jardezaket adibidez, holako zerbait eta idatzi ere idatz dezaket barruan. Eta bat ipiniko dut. Hau da, adieraziz lehenengo pausa hori dela. Bigarrenik, nahi badut kolorea ere alda dezaket, adibidez kasu honetan urdina ipiniko dut, eta gauza bera. Google Drive-era sartzeko, gezia, eta adieraziko diet hori bigarren pausoa dela. Ize, honi eman da, testuari eman da, bertan idatziko dut. Nahi izan ezkio, testua idaz dezaket. Adi. Hemendik sartu. Bestalde batetik, egin dezaket baita ere askotan izenak edo zirriborratu nahi ditugu, horretarako ere, honi emango nioke, eta horrela zirriborroa egingo dut. Ikusten duzuen bezala oso modu errazean oharrak ipin ditzaket. Behin amaitutakoan azalpen guztiak dan honi emango diogu eta aukera izango dut argazki hori gordetzeko. Gure ordenagailuan gordetzeko aukera izango dugu. Horrela adibidez, forora eraman dezakegu argazki hori. Joaten bada engara zalantzak argitzeko forora, demagun aldez aurretik galdera bat izan dugula, mezua idatziko dugu, eta argazkia igoko dugu, hauxe bea, eta behin igota dugunean, foroan txertatuko dugu. Nahi badugu ikusiko dugu neurria, handiegi bada egin dezakegu iskinetatik tira eginez txikitu. Eta listo, ikusten duzuen bezala eman dugu azalpen labur bat oso modu grafikoan denbora gehiegi galdu gabe. Ez dago esan beharrik,
forora bidaltzeko balio duen moduan, ikastaroan zehar edozein azalpen emateko edo korreoz bidaltzeko edo irudi batekin egin liteken edozer egiteko balio duela. Azkenik, Chrome nabigatzailea erabiltzen baduzue, gehigarria instalatzeko joan Tools edo herramientas atalera eta Extensions edo extensionesetik sartu eta añadir más extensiones edo get more extensions. Bueno, hauxe izan da guztia, espero dugu zuen eguneroko jardunean baliagarria izatea.